Non. Non. Boño, Amaia, haze burua usteak enpresa izte horrekin, ez? Ez da gizu zenbat jende utzi behar duten kale gorrian lapurroiek. Eutxi ba. Bizita daukazu. Bizita? Baina gaur eneuk azitarik. Apa, baizo. Apa. Las eta zabalan zen ideak dira. Bale, mi esker. Eskerrik asko. Zer, Inigo? Jastak indola lagundu. Itzap gotu zaizkita, Maia. Zer bat urte dira, Amar? Amabi, da gueneko. Amabi. Amabi urte, zemen berririk gabe. Uste dut, zeo zerrekin etorri direla. Zerbait kontatzera. Zer, ipatu nizu mutila, Fede Arregi. Bai, aurrean. Balkartzeko leku autopatzeagatik. Bagizue gure bulegoak itzita jarraitzen duela eta danak ba ara ta ona gabiltzala. Akatuta Inigo zegatik ez datorri. Inigo ez dago ondo, Federen heriotza delata. Denontzat izan da oso gogorra. Baina berak ezin du gain ditu. Ara sentitzen dut, baina ez da kasuarekin jarraitzeko gauza izango. Hortaz, ni neu arduratzea proposatu nahi dizuet. Horrea. Osondo, eskerrik asko. Ba, bileraekin hasiko gara, bai? Arira joango naiz. Epaileak laster itxiko du sumarioa. Orduan epaiketare laster izango da, ezta? Bai, bueno, hala, espero dugu. Ara, Inigok lan izugarri egin du onaino heltzeko. Epaiketa bera lorpen handia izango da. Zazpi akusaturekin. Euren artean batzuk gobernuko kideak. Hala ere, ez daukagu lekuko zuzenik. Inork ez zuelako bere begiez ezer ikusi. Akusatuek, jakina, ez dute euren burua salatuko. Eta gainontzeko lekukoak ere, beldurtuta daude. Horren beste mehatxuta arazoekin. Baliteke, salaketa nagusiak, torturak, erailketak, eta talde armatu baten aritu izana, ezin frogatzea. Nor duzu joa? Amarra. Ez dakit jakin nahiko duzun, baina dagoeneko badaukagu itxasko epaiketarako data. Kostata, baina eskenean lortu duzu, eh? Bueno, bai joren aitorpena ere hor dugu. Hainbeste gomeria, lekuko zuzena topatzeko, eta betxu, eskenean norri izan den. Larrienak aitortu ez baditu ere, meritua zuena da. Zurea eta Federena esan nahi dut. Inigo, ezin nauzu guzti honekin bakarrik utzi. Ez zaitut ulertzen. Benetan ez daukazu bulegora itzultzeko asmorik. Zuk oso ondoengo ez du, beti bezala. Zuk hemen futbol partiduak ikusten dituzun bitartean. Ez ezabiltza. Ba, gertatuen guztia asimilatzen. Nik ere nire denbora bardet. Ba, hoize da ez daukaguna, denbora. Eta zenideek euren konfiantza osoa ipin zuten zugan. Eta nik orain ez dakit zer esan eurei. Ez dakit zer egin. Ez da erraza, aurpegia ematen ibili beharra. Nik ala zetozen. Eta bakizu ez dela lehen alia izan. Eta ara, zertan bukatu diren nire balentriak. Ez dakit Amaia. Uste ez tegula jakin neurtzen duen sartu garen. Berandu da horretarako, ez duzu uste. Ez dugu beste aukerarik izango hiltzaileei egindakoak ordaintzen ikusteko. Eta zuk ondo dakizu hori. Nentzun diozu, Tipuri ez da burut izan. Barregarri geratu da. Baina epaileek erabaki beharko dute. Gaurko deklarazioa ala aurrekoa sinesten duten. Egon pixka bat, bai. Entzuteiko zitazioa heldu da. Lasa eta Zabalarena. Ah, bazen garaia. Bai, antza denez badugu epaia. Bai, mi esker, konforme. Zeniri izuk deituko diezu? Bai, noski, lasai.